Festak hasi berri ziren gaueko ama ziren eta hogeita bost urteko eskaiterra kanpo bolantineko bidegorri honetatik zijoan. Alako baten errepidea gurutzatzen hasi eta taksi batek aurretik eraman zuen, taksilariak berdean zuen semaforoa, gaztea ezustean agertu zitzaionean. Bai patean eskerrantza egin zeuen nolan eta galtzadara urten zeuen, ezta Eta galtzatik, e, klau, tazi bat etorri zan, ganea lekukoak ezaten dute, ba, berdea egon zala ba, kotxean txako, tasistaren txako. Azte bete hospitalean egon ostean ileginda jatorriz kongo tarrazen gaztea. Kasu honetan despiste baten ondorioa izan da iztripua, baina Bilbon eskeiterrazkok ez dituzte segurtasun neurriak betetzen. Asteko bide gorritik ezin dira joan. Hori leku hori bakarri da bizikritan txako. Bilboko udal ordenantzaren arabera eskeiterrak ezin dira ez bide gorritik ez errepidetik joan, ez paloitik ibili behar dute eta betzen ti ere oinezko batek hartu dezaken abiaduran. duran. Joatzen direz bai, harin, harin topean joatzen direz batzuk espaloietatik eh, zelan eta klo, gero klabera istripua dator. Udaltza ingoak gomendatzen diek askoa ez ezik belaun eta ukondoetarako babesak ere jartzeko, istripuren bat izan ez gero kalteak murrizteko.